Bueno, egun hon, ongeitu horriak, izan zen guztiok, urnietako udaleko, ezoiko udal batza bere nolabait ere telematikoki egiten dugun aurreneko udal batza eh, honetara. Guztiok edak egun bezala, COVID-19 eragindako baldintzen gatikan, ba, modu honetan, ez presentzialki, baizik eta telematikoki egin beharren urkitzen garen udal batza bere hau. E, gaurko gai, or, gai zerrenda edo gai ordena jarraituz aurreneko puntu izango litzateke izu zen ere, bilera telematikoak egiteko jarraibideak onartzea. Bilera telematiko hauekin ere jasi gara, hainbat batzar egin ditugu, hau da aurreneko udal batza, baina printzipioz guzti hauek arautuko dituen ba, e, inguruko proposamen bat landu da, eta proposamen hori onartzea izango litzateke aurreneko puntua. Gaur eh, onartu beharko litzatekeena izango litzateke gaurko gehi zerrendan eh, eransten diren bilera telematikok egiteko jarraibideak onartzea eta era berean ba puntu bezala erabaki hau udal departamentu desberdinei helaraztea. Eh, Ez dakit gai oleen inguruan normalean eh, plenoetan pleno normaletan egin izan dugun bezala bozkatu horretikan alderdi bakoitzari galdetu egingo zaio ea bere jarrera bere postura zer den edo zerbait esategorikan badaukan, beraz hasiko litzateke normala den bezala, eh PSko e, PSK, e arduraduna den eh Ermeri e, bozera mailari hitze ematen zerbait izan nahiko balu. Erme zerbait esatekotan aurreneko puntu honetan. Mm uh -hmm. -huh. Egun hon eskerrik asko alkate. Eh bueno, eh nada, decir que votaremos a favor. pero con la esperanza de que no tengamos que, que utilizar mucho estos sistemas, nos gusta y preferimos más el, el cara a cara y, y esto nos queda un poco frío, ¿no? Pero bueno, montaremos a favor porque a veces estas cosas, pues como ahora en estos momentos, son necesarias. Gracias. Es que hay que escogerme. eh, Ainara, HMI Luco Maya, ¿sue que hay un enigurante Coric? Kaixo, egunon, e, augurera bakitatik erabakitatik asko aratago dao, eta, bueno, ba, onartzea besterik ez da, ez dao beste biderik, lehen xomorroak eman diezagula, eta elkarrikus dezagula. Baino alde, noski. Oso, ondo, eskerrik asko inara. Bale, bordun, e, bakotzaren posizionamendua ezagututa, bozkatu egingo dugu. E, Gai honen inguruan, e, alderri bakotzeko bozera maniak emango duen bozkaren e, eh, kontrakorik bada alderdiren batetan, ez ezko bezal bertze orduan, prinsipioz, bostkatu egingo dugu. Eh, Erme, eh, zuen bozka mesedez? Grupo Municipal Socialista, dos votos a favor. Eskerrik asko. E, eh, Ainara, eh, zuen bozka? EH H Bildu berezotasunean aldeko bozka. Oso oh, ondo. Eta aurreneko erronda bukatzeko EAJaren ordezkaritzak ere aldeko bozke emango dio. Beraz, hau batez son hartu eta aurreneko puntu hau amaitutzat emango emango genuke. Bigarrengo puntua izango litzateke ur hornidurako zerbitzuaren eta zaborra bildu eta zabatzeko zerbitzuaren zerbitzu publikoak emateagatiko eta jarduerak egiteagatiko tasak arautzen dituen ordenantzaren aldaketa onartzea. Gai hau, maiatzaren e, amaikean izandako antolakuntza batzorde informatzailean jorratu zen, bertatik e, txosten bat atela zen, diktamin bat atela zen, e, alderdi guztiei nola bat ere e, udal batza bere ez ezoik udal batza honen e, osagarri bezala aurkeztu dela, eta gaur, bozkatzera pasako guenatekena izango espreski, lehenengo puntu bezala ur hornidurako zerbitzuaren eta zaborra bildu eta ezabatzeko zerbitzuaren zerbitzu publikoak emateagatiko eta jarduerak egiteagatiko tasen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onarpena ematea onartzea, bigarren hogeita mar lan egunez iragarkiago gaon argitaratu eta hurrengo lan egunetik hasita jendaurreko informazio aldian jartzea, Interesunek espedientea azter dezaten eta bidezkoak derizkioten erreklamazio eta iradokizunak aurkez ditzaten, irugarren hau, espediente hau, e, udaleko ideazkeritzan izan egon godak oizeko sortzit erdiak eta udal, e, ordu bit bitartean. Erreklamazio orkestu barzen organoa udal batza izango litzateke eta adiratzitako jenda horreko informazio aldia igar ondoren ez balitza orkestu erreklamazio edo harrik, benbetiko onartutzat joko da aipatutako benbeineko akordioa, erabaki berririk hartzeko beharrik gabe lehen ere egin dugun bezala, bozkatu horretik egin baita ere alderri bakoitzari emango digu itza, beraz, e, eh, ordezkari bezala, Erme, zer eh, daukazute gai honen inguruan esateko, baldin badaukazute zerbait, mesedez? Sí, bueno, eh, con este tema nosotros eh, lo que sí queremos manifestar es que desde el inicio de, de esta pandemia el Grupo Municipal Socialista y los socialistas de Urnieta en general Nos pusimos eh, bueno, nos ofrecimos para, para, para ayudar y para echar una mano en todo lo que fuera, fuera necesario. Yo creo que nuestra voluntad no se puede cuestionar. Por lo tanto, desde el inicio, eso es lo que hemos hecho. Eh, bueno, esta es una de las primeras medidas que, que toma el ayuntamiento con relación a, a ayudas a, a los que peor lo están pasando con esta crisis sanitaria. Y, y desde luego era una reivindicación también de los, de los propios comerciantes y hosteleros. Eh, por lo tanto, nosotros vamos a votar a favor. Sí que tenemos que dejar de manifiesto también aquí en el Pleno, porque así lo hemos hecho en, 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 la, en una junta de portavoces y en la propia comisión, que, que bueno no nos, parecía, no nos parecía del todo bien que, que se le aplicaran estas bonificaciones y estos descuentos a los negocios que habían estado abiertos o a la industria que había estado abierta. Entonces, eh, creemos que, bueno, que, que es un, hasta un poco un agravio comparativo de que hay negocios que han estado abiertos durante esta crisis, que han estado trabajando, incluso dicho por ellos, han estado trabajando hasta mucho mejor que, que el anterior y, y vayan a tener las mismas, eh, las mismas ventajas fiscales que los que tienen cerrada la persiana y, y, y no han abierto ni un día. En, en, todo, en todos estos dos meses. ¿no? Por lo tanto, bueno, vamos a votar a favor, pero sí queríamos dejar ahí esa, esa impronta porque creemos que, que no es de justicia. ¿no? Que ese dinero que se le ha dado a las empresas, comercios que han estado trabajando, pues se podía haber destinado precisamente para los que más lo necesitan, que son los que están cerrados. Pero de todas formas, eh, votaremos a favor de esta propuesta. Gracias. Eskerrik asko herme, eh, lehen egin dugu bezala, ainara, zure txanda? Eatxe bildu taldeak, e, eh, aziera azieratik, bere atxikimendua eman dio gobernu talde honi, e, eh, alik eta bere gaitasunen barruan, gure gaitasunen barruan, alik eta aportazio gehien emanik. Hau izan zen, eh, komertzioen eskaera tako bat, eta guk idatziz ere sartu genuena, azterlana egintzena, eta eskertzen dugu, ba, gure ustetan asko kostaba da ere, honea iristea, e, eskertzen da, ba, iritsi izana, e, aldeko aldekoa egiten da, guk ere gure zalantzak ditugu, ikusita zezaitasun ekonomiko ditugun laguntza emateko, ba, e, xoxi xox, pentsatzen dugu zakua egiten dela, eta guk ere gure zalantzak ditugu, ba, kafe para todos ote den, edo zerbait e, zehatzagoa ote den. Alata guztiz ere, ikusita makinariaren erritmoa zein dan, e, ikusten dugu bere hortan onartzea besterik ez zaigula gelditzen. Hori da. Bueno, guk nola eroen inguruan ipatu behar dugu, e, ermeka ipatutako agian irekita egon ditezken e, e, komertzioak eta irekita egon diren e, enpresen inguruan, enpresa oso gutxi izan dire irekita egon direnak. E, esku bateko eh, atzetan edo behatzetan nolabait ere agian eh, kontatu dezke enpresak egia da nolabait ere gehiago izan direla, ba egun hauetan irikita eukituzten komertzioak baino gehien bat nolabait ere laguntza hori iristen zaie, berein eh, bai negozio eta bereen jarduer ekonomikoak itxita eduki dituzten eh, bai komertzio, bai ostalari, eta bai enpresa txiki ere. Zeren hona bitene urnietan gogoratu behar dugu bat gure sare produktiboa edo sare industriala enpresa txiki osatzen dutela eta beredik ere txiki izan arren laguntza ere nola ere eskertuko, eskertuko dutela, ba, printzipioz, e, ordeink eta maian eta barri egiten zaien e, e, laburpen, laburpen txiki hau. Ez dakit besterik anezan nahi dan, edo printzipioz bozkatu egingo dugu, zen ikusten gaian nahiko argi izan dela, eta esan duten bezala horretik izandako bai bozera maile eta bai eh, antolakuntza batzordean gai honen ingurun itzein genuen. Beraz, eh, nik nire aldetik bozkatzera pasako nuke. Vale, e, eh, erme, e, eh, mesedez, alderri sozialistaren botak, botoak gai honen inguruan? Grupo Municipal Sozialista, dos botos a favor. Eskerrik asko, eh, Ainara, mesedez, eh, EH Bilduraren bozkak. EH Bildu bere osotasunean baietza. Eskerrik asko eta e, urretako EJ taldeak ere, bigarrengo puntu hori ere baietza emango dio, beraz, aurrekoarekin gertatu den bezala, hau batez onartu galditu gure itzateke. Irugarren gogaia, gaurko gaizaren dako irugarren gaia, izango da, udalaren espazioak modu pribatuan erabili edo modu berezian, ustiatzea gatiko tasak arautzen dituen ordenantzaren aldaketa onartzea gai honetan e, gaur ba, bozkatuko denak, e, hain ere, zera suposatzen du. Lehenengoa, udalaren espazioak modu privatuan erabili edo modu berezian ustiatzea tasak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onarpena ematea onartzea. Bigarrena, hogeita mar, lan egunez gaon argitaratu eta urrengo lan egunetik azita jendaurreko informazio aldian jartzea, interes dunek espediente azter dezaten, eta bidezkoak derizkioten erreklamazio eta iradokizunak aurkez ditzaten. Iruarna, lehen hori dugun bezala, berdina da. Espedientea, eh? udaleko idazkaritzen egongo da, eh, ba, persona horien eh, eskura garri, goizeko zortziterriak eta eguerdiko ordu biterriak bitartean. Erreklamazioa orkezen zaion organoa lehen esan bezala udal bat izango da. Eta adirazitako jendaurreko informazio gar ondoren ez balitza aurkeztu erreklamazioa edo harri, benbetiko nartutzat joko da aipatutako behinbeineko akordioa erabaki berririk hartzeko beharrik gabe. Eh hitzaman eta nolabait ere e, agian norbait streaming bidez ez dago horrela ikusi dezake batipat gai honetan ari gara herrian e, egoan ditesken terraza eta baita ere e, terrazako mai eta olkiek egite duten okupazio publikoa eta baita ere ba ostileretan egoten den merkatuan edo postu inguruan egiten diren eh, proposamenak. Beraz, gai espezifiko hori da eta horren inguruan eh, plantatzen ditugu gaur nola bat ere esan dako erabaki hau hartzea. Lehen egin dugu bezala, bozkatu horretik eh, Erme, zuen, eh, zuen, zuen, adeitza, ea eh, zer esaten dezuten gai honen inguruan. Sí, bueno, esta es otra otra de las medidas que se han tomado. Creo que eh, bueno, el ayuntamiento como institución tiene que ser no solo ayudar económicamente, sino también ser flexible en las condiciones. Creo que esto es fundamentalmente para la hostelería, pero creemos que le va a ir muy bien, siempre y cuando, respetando también a todos los demás, pero bueno, estamos de acuerdo con ello. bizitzen aigan egoerakin guztiz koherentea den neurri bat ikusten dugu eta guztiz aldeko, aldeko posizioa daukegu. Bale. E, guk ere bai, eta bat egin eiret, nola ere, esan dako konturrekin, e, hemen udala laguntzeko dago, laguntzak emateko dago, baina baita ere, zentzu horretan, hosteleritza guneen e, kolaborazioa edo lankidetza eskatzen dugu. Izuzen ere, e, aukera ematen zaie batzu edi, e, aukera dukaten nola bat ere, ba, beraiek e, duten espazio fisikoa handitzeko, proposamen hori egiteko, baina beti ere errespetatuz herritarra beti ere oinezkoen pasabideak errespetatuz, eta nola ere irisgarretasun neurri, neurri guztiak beteaz. Hori betetzen bali ma da, prinsipioz nola bat ere, esaten dugun bezala, guztio gaterako gara irabazten. Bai, negozio beraiek, baina baita ere herritarrak er, beraiek ere. Bueno, hori esan da, bozkatu egingo dugu, eta irugarrengo puntu honetan ordun, eh, Hermes, duen taldearen bozka? Sí, Grupo Municipal Socialista, dos votos a favor. Eskerrik asko, Ainara, zuen bozka? EH Bilduko talde osoaren aldeko bozka. Oso ondo, mil esker, ba, urritako ea jotak ere aldeko bozka ematen dio, eta hau ere, hau betez onartua geratzen da. Labarrengo puntura pasako gineateke hain zuzen ere, 2000 bat garren urteko tokiko jaiegunen proposamena onartzea. Hau ere, maiatzeren amaikean izan dako antolakuntza batzordean, jorratu zen, e, jadanik anjustu antolakuntza batzorde hori e, jorratzen ari ginen bitartean, e, jaularitzatik iritsi zitzaigun 2000 bat garren urteko egutegiak zerronako jai egun aurreik urzen zitun, orokorki, erkidego guztirako, eta horren baitan, horretako udalari tokatzen zaio bi jaien iguruko proposamen onartzea. E, bat lurraldekoarekin bat egitea, ze lurraldekoa ja e, proposatuta ja, jasotzen dugu, zuzen ere gure kasuan maia, e, urtailaren hogeita maika izango izateke, sarina eguna, lurraldeko edo gipuzkoko jai eta gero bestea tokiko urnietako jaieguna bideratzea. Orduan, zentzu horretan, gaur bozkatu edo erabaki barko izateke, izango izateke, lehenik eta behin urnietako udalerrian 2008 bateko tokiko jaitzat honako egun hauek proposatzea. Lehenik eta behin, ustailaren hogeita meika, salinazio eguna, esan dugu bezala lurraldeko gipuzkoako jai eguna, eta bigarrena irailaren hogeita bederatzia, samiel eguna, urnitako e, eh, jai nagusi bezalako eguna. Bigarrena, izango ditzateke, eh, erabaki hau eusko jauraritzako justizia eta enplegu zailari helaraztea. Gai honen inguruan, eh, erme, aiztaki zerbait esatekorik daukagun, Sí. Bueno, eh, votaremos a favor, es una cuestión de, de forma. Y, y bueno, y que no sé, que esta pandemia y esta crisis maldita, pues nos deje, aunque sea, disfrutar un poquito de estos dos días, que no lo sabemos. Gracias. Hombre, nos pilla un poco lejos, Armin, nos pilla para el año que viene, pero espero que directamente para entonces ya por lo menos tengamos eh, ya una, una. ¿Cómo se dice esto? Eh. Bakuna. Eh, eh Zio la bakuna. Zio gira, txertoa. Euskera zeten den en un Una bakuna. Pero bueno, está bien, está bien. Eh, Ainara, zuen txanda, mesedez? EH Bildu kaldeko bozka. Bai, guk ere bai. Eh, ermerekin bat, zelen formalismo bada, urtero egin barrekoa eta honekin adoz gaudena. Beraz, bozkatu egingo dugu. Eh, Erme, zuen taldearen bozka puntuenetan, Sí, Grupo Municipal Socialista, dos votos a favor. Osondo, eh, Ainara zuen bozka. Aldeko aldeko bozka gure talde osoak. Vale, eta EJak ere aldeko bozka ematen dio, 4. Le, puntueni, eta hobatz onartu zate emango genuke. Bosgarrengo puntua udaleko serien igoera eta langileen lanpostuen zerrendaren aldaketa onartzea. Kaso honetan gai hau ere maiatzaren amikako antolakuntza batzordei informatiboan e, jorratu zen, bertan eman ziren azalpen edo informazio guztiak e, nondik handatorren, urteroko kontu bat e, dela, e, hau onartu ere alde zaurretik bai Madrideko gobernuak, bai eta e, jaurlaritzak alde zaurretik hartu barreko erabaki batzuk egon izan hori direla, kasu honetan guk urritako udala bezala erabaki hau hartu horretikan, jadanikan Madridek erabaki hartu du, gaztizek erabaki hartu du eta orain nolabait ere azkeneko erabaki hartzea pues urritako udalari dagokio. Orduan erabakia konkretuki hartzen dena izango litzateke honako hau, honako lau puntu hauek izango lirateke. Lehenengoa, 2020ko urtarrilaren bateko atzera eraginezko efektuarekin urritako udalaren zerbitzurari diren karrerako funtzionario eta bitarteko funtzionarioi berariazko osagarriaren euneko biko igoera onartzea 2008ko abenduren hogeita maikean indarrean zeuden kopuluekiko. Bigarrena, arduraldi esklusiboa eta partziala duten korporazioko kideen ordeinzarien igorari uko egitea 2008an. Irugarrena, 2008ko urtarriaren bateko atzera eraginezko efektuarekin urnitako udalaren zerbitzura ari diren benbeineko langilei ordainsarian euneko biko igoera onartzea eta ko abenduaren hogeita maikean indarrean zeuden kopuruekiko. Eta laguarena, langileen lanpostuen zerrenda aldatzea osagarri berezi euneko bian igota. E, eta nola betere lanpostuen zerrenda hori edo eraskin moduan ere txertatzen da. Bueno, kasu honetan egin dugu bezala baita ere, bozkatu horretik an, bakutza alderri bakutzak aioni buruz esan beharrekoa komentatuko dugu, beraz, Herme Neidusulian Aurera. Sí, bueno, con este tema del incremento salarial eh, y la, la modificación de la relación de puestos de trabajo, sí tenemos que decir una cuestión y es que eh, vamos a darle el sí eh, por una sencilla razón. Esta, esta propuesta no era inicial, no era así, sino que incluía también por pues, la subida de... De los, de, los, de los que están a jornada completa o, o jornada parcial de los políticos. ¿no? Eh, nosotros creíamos que no era no se daba la situación como para, para que nosotros, que creo que tenemos que dar ejemplo, eh, pues estuviéramos la gente pasándolo mal y nosotros a subirnos el 2%. Eh, entonces, bueno, la propuesta fue nuestra, la hicimos tanto en la Junta de, de Portavoces como también en la propia comisión de que no veíamos conveniente esto y bueno nos alegramos que, que tuviera aceptación y que y que se modificara sobre todo ese, ese segundo ese segundo punto no eh, sí si es cierto creo que h Bildu, bueno ella ella ella, ella lo, lo dirá no, no tengo que hablar yo por ella pero sí que es verdad que ella dijo que que bueno que ella no ella renunciaba a su subida y bueno, yo creo que un poco eh, llevándolo, llevándolo a, a debate y, y, y tras, bueno, pues todo eso, tras debatirlo en la comisión, pues se llegó a este punto que creo que es el correcto y por eso le vamos a dar el, el visto bueno. Gracias. Valle Hermes Carcasco, Ainara de Bozera malen e, bileran gai hau planteatu zenean e, guk lehenengo gauze ikusi ginuna edo gure begira lehenengo gauzek e, atentzio eman ziguna izan zen igoera hitza e, ba, krisi mai baten ez planteatzea egoera ekonomikoa ikusita eta bar guk e, inolaz ere ez du ikusten arazorik langileriaren soldata igotzen guk e, gure kritikak egiten ditugunen eta bidena abar puntu ontan aprobetsatuko dote esateko, baino hemendik denbora batera bain eta berriz erabiliko doten e, esanera izango da modu baten eta besten kala dezan eta, eta gure postura garbi gera dadin, zalantzak daudela garbi ikusten dugulako, guk kritika bat egiten dugunen eta nire kasuan Ainara de Miguel EH Bilduko bozera male bezala izanik talde oso baten hitzetan e, hitz egiten egonik, EH Bildu taldeak ez du langileriaren igoera honen kontrako inolako e, ikuspenik. Ez du ez da ere langileria honen jardueraren kontrako inolako ikuspenik. EH Bildu kritika bat egiten badu, kritika politikoa egiten du. Politikotik politikora. Ulertzen baitugu, gobernu honen e, funtziona moldea, gobernu honen proiektuan dagoela. Gure ardura, proiektu honekin kritiko izatea da, alik eta gehien positiboen aportatuz, eta alik eta gehien gure politiketara bideratzen saiatuz. Hori da gure lana. Guk ez dugu langileriaren ez soldata, ez lana kuestionatzen. Guk beti proiektu politiko bati begiratzen diogu, eta politiko proiekt politikako proiektu horri egiten dizkiogu galderak, kuestioak, gero kritiko izan eta gurera aportazioak egiteko. Horregatik, e, krisi honetan, ez dugu uste eta karakter retroaktibo dauken honekin eta markatu baino apuntatu dotitze, atzera eraginezko efektuarekin, asko kostatzen zaiten euskerako espresioa da, e, izanik, uste dugu batetik politikoak ez dugula igoerarion hartuko. Nik behintzatez, hasieratik esan bai? Zergatik, igoera hitze krisi hontan ez dugulako ikusten. Langileriaren igoera guk uste dugu gaur ez dela debatitu behar. Legeak hala esaten badu ziurrenik dagokion leku angure adostasuna izango du, baino gaur gure astentzia izango du. Ez dugulako testu inguru egokia ikusten igoera hitza mai gainean jartzeko. Alare eta inolako dudari gelditu ez dadin, EH Bilduk ez du sekula esan eta esango langileriaren igoeraren kontra dagola. Bakarrik, testu inguru hau ez dala egokia gai hau tratatzeko jakinik karakter retroaktiboa duela eta ez lukela kaltera ginik izango epe motxean tratatu daiteken gai bat izateko esperantzaz gaudelako. Besterik gabe. E, asko, Inara. bueno, em, gauza batzuk aipatzagatiken, eh e, hemen printzipioz egia da eh bozerarmen batzarre batetan hasiri ginen, nolabaiter gainon inguruen itzi egiten etori guztia eta bertan eh ermek esan duen bezala berak nolabait argia azaldu zuen eh politikoen inguruko planteamenduri zein zuen. Ainalak ere bere egin zuen beraki proposatu zuen nolabait bereketzuela berak ez kobratuko. Proposamen hori ere gu sekundatu eta guk plantatu duzuek kobratzea. Hori bai gogoratzen bali baduzu orain arte beste e, alderdi politikoek egin dezaketen edo pandemia honi aurre egiteko e, egin ditzezken proposamen konkretuetan edo murrizketetan egindako proposamen espezifiko eta konkretu bakarra horretako jota taldeak egin du, hain zuzen ere planteatu duenean nolabait ba bere talde bezala eta bar E, betero jasotzen duen bosteun euroko nolabet ere e, aportazioa eta e, zinegotziek departamentu izateagatik hilero urte guztian nola gartzeko galtzeko edo ez kobratzeko e, proposamena. Hori izan da momentu orain arte jaso den proposamen bakarra. Esan genuen bezala e, alderri bakutzak hartu barko du nola baitele inguruko erabakia, Eta nolabait, printzipioz momentu zorain arte, gudak inork ez du ezer inguren ez Beste alde, inarek esan duen bezala, e, oso ondo dago, egia da, langile, gu evidentemente urretako udaleko langileek egiten ari diren lana, egiten ari den esfortzua, eta hori guztia ez orain bakarrikan, baizik eta beti nola bat ere e, miresten dugu, eta horrekin erabat bar gaude. Orduan, nik nik pixkat kontrajarri ikusetena da, esatea, orain momentu ez da, eta horregatik astentzio jotzen dugu, Baina emendikan bi barru pandemia erabat gandituta egongo da, ez? Ego ere egongo, gara. Emendikan lau bilabete, sei eta urte honetan erabaki hartu barra dago, zeren langileek eskubidea daukate, nola bat ere, igoera honi e, jasotzeko beraz. Ez da ze alde dagon, orain, gai honen inguruan hitz egin, edo emendikan edo lau hilabete hitz egitera. Zer egoera berdinean egonkin jezke Eta azkenean, erabakio hartu beharra da, eta atzera egina da. Hau da, urte guztiari agokio, eta urte guztiko efektu izango luke langileekiko. Orduan zentzu horretan nola ere, printzipioz gu garbi daukagu eskubide badala, langileek daukaten eskubide badala, e, eta zentzu horretan nola ere gure babes osoa izango dutela. Izat izan dutela, izango dutela eta jarraitzen izango izango dutela. E, ez da gaitu honen inguran e, e, zerbait gehiago ja esateko erikan badaukagun, edo bozkatu egingo dugun, Añada que quizás cada vez estáis erme gustos que tengáis dudas un es que suerte y tu tico usted estáis erme ser vacaciones con vosotros igual comentar sobre esto charla charla gracia gracias mikel eh, una solo una aclaración porque eh, eh, como dice el otro en el fragor de la batalla he, he hablado de de los de las liberaciones o, o parte del parte de liberaciones como son eh, eso, y eso es y eh, liberaciones, parciales, parciales, y totales, liberaciones sí. parciales y bueno lo he hecho como como que, que que todos lo hacemos y no es así quiero decir eh, le he dicho que habría, tendríamos que bajarnos el sueldo tendríamos que tal tendríamos, no tendríamos perdón no tendríamos que subir el sueldo no tendríamos que, que entrar dentro de he hablado en, en nombre de todos y nos hemos incluido pero sí quería dejar claro eh, que el Grupo Municipal Socialista eh, no tiene ni, ni un 10% de liberación, ni un 30, ni un 50, ni un 100. Tiene un 0% de, de liberación. ¿eh? Digo porque está un rebobinando un poquito y, y nos habíamos incluido ¿no? en, en esa en esa subida salarial de, de los liberados de este ayuntamiento y, y, y no y no hay ninguno. Solo esa aclaración. Vamos, ¿eh? oh, no. es que cuando Zue, e, zure zalantza edo, bueno, kontra proposamen edo planteamentu horren aurren, e, guk ez dakigu e, futuroa irakurtzen, ez? Gure, gure jarduera guztiz oraina da eta oraina hau galdera ikurrez betetakoa, ez? Ondorioz eta, eta gaurkoa bakarrik dakigunez e, eta ikusita urteak erdia indula, oain ez da iritsi, beste urte erdia dago legez e, tokatzen zaien eta noski gure hausnarketa e, positiboa izango dun e, igoera hori planteatual izateko. Guk esaten duguna, gure buruan ez dago inolaz ere langileriaren kontrako inolako iniziatibarik e, alderantziz krisi honekin e, koherentziaz argudiatzea besterik ez da, oraina delako guk kontrola egun bakarra supuestoetan jarrita, bueno, gertaleike irailean e, SARS bueltatzea, gertaleike mundua inundatzea, gertaleike bapatean eguzki zoragarri bat atera eta virus guztiak hiltzea, gertaleike nirrubia izatea. Gauz asko gertaleizke. Batzuk posiblegoak dira, besteak imposiblegoak dira. Batzuk gure esku daude, beste batzuk gure esku ez daude. Krisia honek erakutsi diguna da, hau gure esku ez da gola. Ondorioz, e, guk gaurra ikusi dezakegunez eta gaurrean era bat e, daukagun e, Hetxiera, jetxiera orokorra ikusita eta igoera eriotzak eta gaixoak eta beharrak ikusita guk ez dugu puntu hau gaurko debate bezala ikusten. Horregatik gure abstentzioa. Beraien eskubidea da, beraien eskubideak defendatuko ditugu ze gure ardura ez da bakarrik gobernu talde honek duen langileriaren defensa inolaz ere ez hori bakarrik ez hori ere bai baita ere osoa dago gure begira guri gure e, begitan horregatik e, pentsatzen dugu zuek babestu eta defenditzen duztuen e, langileria horren kontrakorik guk ez dugu sekula ez dugu parametrorik gu eskaileratatik igotzen gara beste solairu baten gaude guk ez dugu neurketa parametrorik gure neurketa parametroak komisio informatiboetan daude egiten ditugun galderen erantzunetan jasota, jasotzen dugun informazio e, informazio horren baitan adjetibak utziko ditut eta e, ondorioz gure valorazioak beti politikoak dira guk ez ditugu ez babestu eta ez desbabesten ez da gure ardura guk persona bezala beti eukiko ditugu gure ateak irikita edo izan daiteke funtzionario, izan daiteke politiko, izan daiteke ferretero, berdintzaigu gure ateak herriari irekiak egongo dia. Udaletxeko barruan lanean daudenak edo kanpoan daudenei, baino ez gure babesa txikimendua edo bat edo beste eman edo kenduko horrengatik. Gure begitan momentu hontan krisi hau da hau da dakiguna eta dakigun honekin gaur ez dugu gai honen eztabaidarekin jarraituko puntu horrekin. Eta guk ez diogu gure babesakenduko eh, gobernu talde honen politikak aurrera eramateko kontratatuta eh, dauden langileriari. Guk badakigu ikusten dugu beraien esfortzua zein den. Ditugun parametro urriekin. Ezkerrik asko. Bueno, nik ba, bakarrikan argitzeko eh, gauza bat Zuk nola baita ere, evidentemente, ipatu dituzun e, atezabaliko gitarri guztia, evidentemente, espero dugu guztiok izatea ateak zabalik, arduron politiko guztiok izatea ateak zabalik edo egoteko, baina berean baita ere udaleko langile, eta berri duet, udaleko langile, ez gobernu talderen langile, ze hori erratua da, eta hori ikuset gain intenzio txarrearekin esan kontua dela, ez dira udal gobernuko langileak, baizik eta urnitako udaleko langileak, dira eta horneetako udaleko langileak guztien e, txako ateak irekita dauzkate. Eta nik uste hori behin eta berriro demostratu izan dela bai historikoki eta azkeneko denbora guetan ere inolako arazorik gabe. Orduan, evidentemente guk gurerekin jarraitzen dugu eta e, kontestua, momentua, bere garaian hau gai hau martxoan pasatzeko zen, martxoan etorri den gaia etorri da, eta maiatzean, uztailean, irailean onartzea, e, zer onartu egin bar da azkenean, izan dugu bezala eskubide bat delako, ba printzipioz nola bat ere hori e, eman barra zen, bozketa hori eman barra zen. Eta orduan horregatik guk ikusi dugu orain pasatzea ere e, egokia zela. Zeren aurrera gure berdin berdin egora berdinean e, aurkituko ginen eta ez genuen inolako beste kontrako pasorik emateko kirik izango. Orduan horregatik plantatzen dugu gaurko gaurko bozka. Eta baina hori izan da, nolabait bat ere, prinsipioz komentatuko eh, duguna izango da aldarri bakutza dauzkan eh, bozkak, bera zaziko gara ermedekin. Erme, eh, mesedez, gai honen inguruan zuen bozka? Sí, grupo municipal socialista, dos votos a favor. Eh, ainara, normalean bi errondegiten ditugu, yon, nahi bali mazu, bozkatu horretik egin esan nahi duzu zerbait jalo gasea, aipatu mesedez e, intentzio txar e, erabili duzu eta uste dut horrek erantzun baten eskara merezi dula labarkatu e, protokolo edo prozedura bitxandatakoa izanik guk puskatzea eskatzea eta eskarrik asko e, e, hau eskaini izateagatik. Intentzioen berri esaten duenak bakarrik eman dezake suposizioak dia gainerako guztiak. Ordun intentziak asko izan daitezke, gure intentzien berri jakin nahi duena guk ateak zabalik eukiko ditugu, baina mendik esaten dut, intentzio txarrik ez da hola. Oposizio intentzio bat besterik ez. Inolako zapalketa asmori gabe. Beraz, intentzioak norberak ere jaso ditzake eta horrere beste intentzioak balora daitezke. Hori guztiz perzeptiboa da. Eta hemen EH Bilduk abstentzioko bozka emango da. Bai, noski, e, horrekin bat zelen hori nik eta bintzat jasoten percepzio izan da, eta horregatik aipatu ipatu dut, percepzio kontua. Zepen eta berriro ipatu duzu, eta ez, ez gaine bakarrikan gaurko foroan, bezik eta beste foro batzutan ere bai, horrein arte ez du erantzun, baino jadanik egin ikusetan erantzuteko garaia zela, zeren percepzio hori bine eta berriro jaso dugun kontu izan da. Baina hori esan da, e, nola betere prinsipio desan behar da, urnietako ea jotak prinsipioz alde bozkatuko duela, eta e, puntua nola betere orduan, e, aldeko bederatzi botoekin eta e, iru astentzioekin onartua <coughs> gelditzen dela. <coughs> segarren puntua da, alkatezaren, bueno, ondoren gopuntua, segarren hasi eta maika arte, COVID-19 iranduen bitartean hartu izan diren e, dekretu, alkate dekretuen berri ematea da, insozen zuzen ere, ba, bakoitzean egon dira, e, momentuz momentuz fetxa edo data bakoitzean hartu behar izan ditugun neurriak horietako gehienak e, Madrideko gobernuak alarma egoera ezarri berri an sartzera egon behar izan ditugun neurriak eta neurri horien aplikazio zuzenak urnietako kasuan. Orduan banaka banaka alkatetza dekretu hoien berri emango dut fetxak eta ongiru dutzen bali zaizue, zuen, ez dakit bakoitzaren inguruan zerbait galdetzeko horiek edo nolabait ere daukazuten galdeteko dizuet, eta orduan hori esplizitikoki e, erantzun, edo bestela galderarik ezpalima dago, bakoitzaren inguruan alkatetza dekrete hobek berretxi e, o, egin behar direnez, bozkartzera pasako gainateke. Orduan hasiko gara, zeigarren puntua da, alkatetzaren irure hundal talau barra hogei dekretua berrestea, hau hain zuzen ere martxoaren amabian hartu zen eta hau izan zen, nolabait ere, alarme egoera honen inguruan urritako dalak hartu zuen lehen dekretoa. Dekreto honen inguruan, ermea inara galderarikan badaukazute, ekarpenik badaukazute? Sí. Bai, erme? Sí, bueno, eh, vienen ahora 6 eh, dekretos de alcaldía, que como bien has dicho, son todos... Eh, bueno que, que, que había que, que había que hacerlos por el estado de alarma y, y bueno según han ido pasando las las semanas eh, se iban modificando y por lo tanto son cuestiones que hemos tenido que ir que ir haciendo y practicando y en fin yo lo, lo que quiero decir es que eh, vamos a votar a favor de los seis por no andar cada cada, cada decreto de alcaldía eh, pues eh, dando un argumento, haciendo si tuviéramos alguna pregunta que no la tenemos, eh, quiero decir que vamos a estar de acuerdo con, con los seis decretos de, de alcaldía y, y nada más, eh, por no por no enrollarnos mucho, quiero decir. Es que ricasco, eh, Galdera Mateo van a que vota tu verdira? edo y custin balimada jarrera de neta enverdiñadela, seia voz catuguiniza que Edo vanaca van a vota tu verdugo? Vale, vale, pues no eh, tenemos que votar de uno en uno. Eh, vale, vale. Ainara, ¿tú quieres? ¿Ordón? ¿Hay así como ahora? ¿Va a Armén. No, no, es que yo lo entendía, sí. sí, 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 lo, sí, que sí. Digo, lo que digo es, de ¿cuál es nuestra posición? A los, sí, sí. A, las seis, a, la, a los seis decretos, nuestra posición va a ser de voto a favor y que no vamos a andar dándome la palabra cada cada, cada vale, ratificación vale. de decretos, sino que estaremos de acuerdo con los seis. Entiendo que hay que votar uno a uno, ¿eh? Lo no entiendo. Sí, sí, Yo, lo, lo que he querido es correr un poco. ¿eh? A ver si podíamos hacer una votación en lugar de seis, pero bueno, no ha podido ser. Hicimos de uno en uno. Vale, Gordón. Segarrengo, eh, San Mestre, Segarrengo, puntúa. Alcate Cerén y Barra, hoy Herme, estuve en Jarrera, Mesedes, estuve en Bosca. Grupo Municipal Socialista, dos votos a favor. Ainara, estuve ¿sí en Bosca, Mesedes. Bildu, Caldeco, Bosca. En Bosca? Vale, eta ea ere aldeko bozka emango du e, saigarrengo puntu honetan. Zazpigarrengo da izuzen ere, alkatezaren irureundal arogeita barra bimila eta dekretua berrestea. erme, e, e alderri puntu honetan? Grupo Municipal Socialista, dos votos a favor. Eskerrik asko, e, Ainara? EH Bildu, kiru bozka alde. Okay. Vale, eta hau ere bai, prinsipioz, e, zazpigarengo puntu hau, onartu egingo du, beraz, hau batez onartua. hau. Zortzigarrengo puntu hau dain zuzen ere, alkatetzaren irureundalaro eta mairu barra bi mila hogei dekretua berrestea, ermen zuen bozka? Grupo Municipal Socialista, dos votos a favor. Osondo, ondo, zuen txanda? Urnietako ea bildu kaldeko bozka. Vale, eta urrietako ea jotak ere, aldeko bozka ematen dio, beraz, hau betez onartua. Bederatzi garrengoa da, alkatetzaren e, eh, lareunda barra 2000 eta hogei dekretua berrestea, e, eh, erme, eh, alderi sozialistaren bozka? Grupo Municipal Sozialista, dos votos a favor. Ezkerrik asko, Ainara, zuen txanda? EH Bildu, aldeko bozka. Oso ondo, eta, eta EJK ere, printzipioz, Eh, dekretu onartzen du, beraz, berretsi geratzen da, eh, hau batez. Amargarren puntua, katetzaren lareunda hogeita amairu, barra 2000 eta hogei dekretua berrestea, e, eh, erme? Grupo Municipal Socialista, dos votos a favor. Eskerrik asko, Ainara, zuen txanda? Urnietako EH Bildu kaldeko bozka. Osondo, ondo, eta EJ kere baitere adosasun ematen dio, beraz, hau batez onartua. Amaika garren puntua, alkatezaren lareun da hogeita barra di milio dekretua berrestea, e, alderri sozialistak, erme zuen bozka? Grupo Municipal Socialista, dos votos a favor. Eskarrik asko, e, Ainara? Urnietako EH bildu kaldeko bozka. Vale, eta ea ere bai, eta jadanikan sei dekretua jarraian onartuak izan dira e, hau batez. Bale, pasako bainateke amabai garrin puntura, eta hau izango da 2000 eta emeretziko horrekontuaren likidazioaren berri ematea, eta paziente-paziente gurekin itxoitzen egon den e, eh, aitzi berri e, eh, emango diotitza, berak emango digun nola bat ere lagurpen moduan, eh, nola zen izan den 2000 eta emeretziko horrekontuaren likidazioaren erdinguruko daturik esanguratxoenak. Beraz, aitzi berri, nahi duzunean, zurea da Vale, egun onda noi. A ber, bere garaian, en, gai hau, bueno, bozera maien batzorde baten tratatu genuen, eta hor zanba, zenbaki nagusienak e, eman zian. Eta, bueno, ez zintzalantza bat makazute, galdetzen diazute baita, eh? Baina, bueno, aipatzarren eta datu esanguratsunak, ba, badia, ba, itxiera egin ondoren, en eukideloak diru zaintzain gerakin gordin bat zazpi milioi sortziren da berrogeita maos mila eta amaik eurotakoa. Ba. Horrik endu behar dizkiogu, bueno, ba, saldo kobra gaitzak, diala, bueno, ba, uste degun kobratuko ez ditugun saldo hoiek, diala, egun da mila, eta gero, diru hortatikan kontutan hartu behar dugu, ba, badagola finantzak eta lotua dazkaten da gastuak, eta horiek iristen diala, irure hon amaika mila, bat zire hon eurotara guztira galditzen zaigu, gastu horokoretako diru zaintzagerarakin bat, zazpi milioi gita eurotakoa. Bai? urteko emaitza positua izan da, udalarena, eta bosteunde iruro mila eurotako emaitza positua bat izan da. Aipatu baita ere, naiz eta diruzaintza gerakina, ba bueno, altua izan, zazpi milioi gita eurotakoa, hortikan, Zazpi eta berroita ma txunez, azte milioi da berroita malau mila euro jundiela txertatutako kreditua finantzatzea. Hau da, ba, orokorrean en, gastoren eta sarreren ejekuzioa gastu arruntetan eta sarrera arruntetan ze izan da, altua izan da, baino gastaren ejekuzioa inbertsioetan oso bajua izan da, ba, batipat, ba, hor dauden obra handiakin lotuta. Horrek ekartzen diguna da, ba, ba, a fasean, o, digamos, komprometitutako dakaun fasean, ba, kreditu asko dazkaula, dira, aipatutako zazpi milioiek, eta hoiek aurtengo aurrekontuan txertatu harko ditula. Horrek uzten usten diguna da, ba, diru gerakina, ba, naizta eman hasiran zazpi milioi dazkaula, bueno, ba, ba, zaizkigula, ba, zazpireun milio euro, gero beste kreditu aldaketa batzutan bidiratu ditugunako baita ere. Orduan, en hoiek zenbaki potoloak. horrezgan aipatu eta batipat horrekatik horreka anekarri da udal batza ontara, azken urteotan aurrekontu egonkortasun eta finantza iron ondorioz, ba, ba inbar degula beti txosten bat, bai, aur onartzen danean, kreditu aldaketak egiten danean, edo baita ere itxira egiten danean, ikusteko, ba, iru, em, irizpideak betetzen ditugun. Hau da, aurrekontuaren egonkortasuna, bai gastu arauarena eta bai da finantza iraunkortasuna. En, itxira egin degunean, bai aurreko kontu egonkortasuna eta gastuaren araua ez diabete en, diru gerakina erabili degulako, bai? Finantza iraunkortasuna gatikan, bueno, ba, oi udalak ondo betetzen du, baina beste bi hoiek ez diabete. Orduan, eneri dagokit udalbatza honi jakinaraztea, ba, bi hoiek ez diala bete, en gerakina erabili degulako 2019ko ekitaldian. Baina lare diru gerakin hori erabili da aurreko urteetatik kan zetozen inbertsioa gauzatzeko. Hoi da atzeratuta zetozen inbertsioen gauzapen hartarako. Ordun, erabilera horrek ez du en, arriskoan arriskuan jartzen udalaren, osea, aurrekontu egon kortasuna. Eta hoi da udalbatza honi esatea dagoki eta hori da em, gainetik esan da eh, e, zenbaki nagusienak. Norbaitek zerbait galdetza nahi baldin badu, zerbait konkretua nahi baldin badu, ba, ba esango dut, bai? Bai, bueno, eh chatean agertzen denez, e, zinegotzi batek utzi bar izan nagaitu, eh Mikelek bere lan jardunagatik ere eh Joan eginda, eh Mikel Artola, zinegotzia. Beraz, bat gutxiago gaude, momentu honetan 11, Mateo idazkari bezala kontutan hartzeko. Eta esan bezala, e, etzi batek egindako e, proposamen horren baitan, e, erme, ainara, ez dakit galderarik egin nahi dezuten gai honen inguruan, epatzen den bezala berri ematea da, hemen bozketerik ez dago, Erremek ez, ainara, zu galderaren bat egiteko asmorikan? Ez dena garbi. Bale, ba, eskerrik asko. Orduan, bi, amabi puntu hau, e, 2000 eta meretziko horrekontu nirik idazioa, berri eman da, konsideratzen da. Eta, amiru arren... Amairo garen puntua bitare berri mate bada aizu zen ere, alkatetzen lare honda sortzi barra 2008 dekretua aizu zen ere. Eh, eta bera hau izan zen, hau irakurrein godez, zeren inprinzipioz bai izan zela eh, pandemiak derri gortuta eta ikusita zen onlako egorren ginen etorri guztia eh, operatiboak izateko eta dekretuak, eh, hartu behar ziren dekretuak, hartu behar ziren irabakia, eh, alarme gora horren baitan eta bar, baigunean eh, mantentzeko eta bar, E, erabaki batzuk hartu behar izan genitu. Nei zuzen ere, aurreneko puntua zen, tokiko gobernu batzarrak eskumenak esku ordetzeari buruzko ekainaren hogeita bosteko 2008 barra de dekretuan sedatutakoen erabera bere gain hartutako eskumen guztiak aldi baterako bereganatzea, bigarren eskumenak bereganatzea martxoaren amalauko E, lau zei iru barra dekretuak ezarretako alarma igoraren indarraldiari mugatzen da eta hirugarrena berabaki honen berri ematea tokiko gobernu batzar eta udal batzak egingo duen lehenengo bilkuran. Horregatik ari gara gorkon egiten eta udaleko iragarkita lan eta Gipuzkoako aldizkari ofizialan argitara dadila. Tokiko gobernu batzar ez ez du egin, e, udal batza aurreneko hau izan da, egia da baita ere, ba espero dugu ba nola baita ere alarma egoera hau edo e, mm, Ba, irugarren fase hori amaitzen denean, ba, ekaina bukera edo amaitu izate gotea, beraz, haber, gehienekoz e, hartutako erabaki honek indarraldia beste hilabeteko izatea e, ikusten dugu gehienez, edo normaltasun batera itzultzeko aukera ikusten badugu eta erabakia danikan ikan hartzeko aukera eta beste dielek egiteko, pues, aukera dukagun aurreneko momentuan botako gineteke eta beraz legealdia ziren egin genituen alkateak zeuzken eskuduntzak tokiko gobernu batzarrera pasatzeko bidea berriz ere egingo genuke ez dakit hitza eh, hermeta inari iman hortikan mati honen inguruan zerbait jasaltzerik egin iguan Ez, bale, oso ondo. Eh, erme inara, ez dakit gai honen inguruan zerbait egaldetu nahi dezuten, hor gitu, bai erme? No, na, nada, solo decir que, bueno, como com es un tema que es dar, dar cuenta del decreto, pues, pues nos, nos damos cuenta del decreto. Bale. Barkatu, Jesus, mikorarekin problemak inoiltzen. Ainara, el... eh, eh, zuen kasuan? kasuan? Informazioa jasotzat ematen dugu, eskarrik asko. Vale, pues bete eskaseko saioa eta gero, nik uste nahiko txikun atera dela, ez dakit tekniko kire nola jundan edez, baina nik uste nahiko txikun atera dela, eta amaitutzat emango genuke gaurko, gaurko udal batza. zaber, pixkana, pixkana, normaltasunen ditutzen goazen, eta horren baitan baita ere, telematikoki ondo dago bilerik izatea, baina nire ere ermerekin aurrez aurre jendea ikusi ez eta hori guztia, asko zeregokioa dela, Eta horrek ere, normaltasun seinale bat izango luketa, ea ahalik eta azkarren baita ere, udal elan guztiok elkartzeko aukera dukagun, eta e, egin bareko bilera guztiak normaltasun batez egiteko aukera. Pues, mila esker guztioi eta egun hori izan. Agur!